Gaur Donostian dagoen Villasoro hotela barrutik ezagutuko dugu eta kanpotik itxura ezin hobea badu, barrutik erabat ikusgarria da. Hortxe plana! Ander, Villasoro benetan ipuin bateko hotela dirudie. Bai, alan da. Noizko eraikina da? Berez, 1888ko urtekue da, 115 urtedako zeraikinek. Eta, bere historiz da, nola ezkontza bat zauen, Luis Gaitan Daiala eta Maria Londaizen artekue, eta Maria Naitzek, Ramonek, oparitu hautzen bila hau, etxe zoragarri hau beralabari. Azte oparia? Bai, opari ederra. Beraz, hemen familia bat bizi zen, eta hotela noiztik? Hotela berez 2003 urtetik. 2000 urte egin erosi eban oinatiko enpresari batek hotel hau, eta 3 urte eroso hau, berritze lanen ondoren, ja irekipan hotel modun. Beraz, hotelak 10 urte dekoz. Erakutsiko didazu hotela pixka bat? Bai, noski. Hemen egongela? Hori da. Berez hau da, egongela principala hemen hotelean. Bai etxea zenean eta bai ointxe bertan, bakarrik egin da bizkat, altzairuak holan aldatu, baina ez lurra originala da, jatorrizkoa da. Sua hemen zutondo daukagu. Pizten duzue? Bai, pizten dugu egunero hemen neguan. Eta hemen jentea egoteko irakurtzeko, hemen zerbikatzen dugu holan tabernatik holan zure tragotxoa holan kokteltxoa hemen hartzeko. Eskailera dotore hauek, hotelera sartu eta lehenengo gauz ikusten duguna? Baranda jatorrizkoa da. Eta hemen ikusten duguna, kapera da. Hau zen jatorrizko etxeko kapera eta ikusten duguna beiratea, ikusten duguna bertan da famili santua. Eta hau kapera moduan erabiltzen da, ala? Bueno, berez, izan dira holako eskontza bat abadekin hemen egin dugu, berez erabiltzen da pizkat, ordenagailu publiko bezala holan. Hau da logeletako bat? Hori da, hau da bigarren solairuko logela bat, ikusten modun. Eta, hau da berez goi mailako logela bat hemen hotel barrun, kategoria modun. Zer bezeru mota etortzen da hona, Ander? Bezeruk izaten diez orokorrien sasoian arabera. Neguan egolan jente gitzien egoten da nien izaten da gehiago estatu mailakoa gehiengue. Gero apriletik urride presio nahiko altuak izaten dugun eta goi mailako hotela dan erresuma batuko eta estatu batuetako bezeroa izaten da nagusi. Hemen ondundako beste eraikine, Kaballerizaz deitzen dautzaguna, hemen berez ez die egon zaldi asko, Garai batean akaso? Garai baten ez. Normal beti erabili eben garaje edo umiek jokatzeko lan gune bezein modun, ez da. Eta berez dauku 15 logela hemen etxe prinzipalan eta beste 10 hemen Kaballeriza zen. Hemen gauz olako logela baten Kaballerizaz eraikinekue, ikusten dozu modun kontzeptue, ez da, ezberdine da, giza holan minimalistagoa, ez da horren klasikue. Ander, asteburu bat hemen pasa nahiko bagenu, zenbat ordaindu beharko genuke? Bueno, sasoian arabera, ez da, askotan neguen, bakizu nola ez gabilen holan hotelak oso fuerte, €120 dolan, eta gero jaudien heldu geinke €300. Gaueko? Gaueko, bai. Bueno, hemen liarni daku hotelako taberna, ikusten zon modun. Hau izan zalen etxeko liburutegize. Hau ezien ikusten duzun baldako modukuek. Beraz jatorrizkoak dira? Jatorrizkoe da, hori bai. Eta hor kanpoan ikusten dudan hori? Hemen ikusten duguna esan berez jatorriz neguko lorategize. Zan neguko lorategize eta gaur egun da gozaritako holan gelie. Honen etortzen den bezeroak zer topatu dezake, Ander? Donostin bertan gauz. Da tegorretan iribiden gauz, gorosetik 2 minutu oinez, ondartzatik oso gertu. Bai, dauku beste kontzeptu bat holan lasaitasuna holan. Guk ez dauku jatetxerik. Uste izan genuen ez dana beharrezko jatetxea tokitzi hemen Donostin ze dauen holan oferta oso handiz da, oso zabala da Donostin. Egun batzu ez ipuin bateko pertsonai baten moduan sentitu nahi duzuela? Badakizue, Villasoro hotela Donostiatik Liernia Gerrazabala, Euskal Herria zuzenean.